Bueno, gaur Iruñera etorri gara liluraren kontra liburua aurkeztera. Bertan, azken urteetan martxan den trantsizio geopolitikoaz aritu gara. Krisi klimatikoaz eta honen ondorioez eta nola bi prozesu horiek elkarlotzen ari diren eta horrek nola jarri duten, pues egungo gizarteen hortzimugan gerra, ez? Gerra da egungo gizarteen hortzimuga kontrakorik egin ezean. Horrez gain, bueno, gerra erregimenaz eta honen ondorioez ere aritu gara lagun artean. Eta, bueno, liburuaren asmoa bada eztabaida hauek irekitzea, eta hemendik aurrera ere horiekin jarraitzea.